Bizkaian gure herriko gainerako ardo lurraldeetan bezala, buru belarri ari dira mahatsa biltzen. Mahatsaleak biltzeko puntu-puntuan daude eta komeni da upategira albait lasterren eramatea. Bizkai barne upategia Orozkon dago eta guk bertara jo dugu mahastietako bat ikustera. Upategia eraiki berria da eta 4 mahastizainek batera eginiko ahaleginen emaitza da. Aurten estreinatu dute. Lursail hauek Balmasedan daude leku garai batean. Han, Antxon Txapartegi Bizkaiko txakolinaren gerentearekin elkartu gara. Urte sasoi honetan beti ibiltzen baita, leku batetik bestera, mahastiak bisitatzen. Aurtengo uzta batez ere lehorteak baldintzatu du. Uda oso lehorra izan da eta fruituaren heldueran eta batez ere gaixotasunik ezean eragin handia izan du. Osasun oneko mahatsa izan dugu. Eta oso kalitate ona lortzea espero dugu. Beraz, aurreko urteetan bezala joango da dena. Kantitatei dagokienez, hektareako emaitzak iaz baino zertxobait baxuagoak izango direla uste dugu. Baina aurten hektarea berriak fruitua ematen hasi direnez, kantitateak orekatuko dira. Iazkoekin alderatuta antzeko emaitzak lortzea espero dugu. Bizkaiko txakolinak kalitatea eskaintzen du eta merkatuak badaki. Krisia gora bera txakolingileek upategi berriak zabaltzen eta lehengoak berritzen jarraitzen dute. Horra ze gertatzen ari den Bizkaian. Sektorea gero eta profesionalagoa dela. Beraz, ekimen berriak sortzen hasi dira upategi berri batzuen eskutik. Berez, ez dira upategi berriak, lehendik baziren upategien arteko elkartzeak baizik. Lehen, zenbait ekoizle euren kasa ibiltzen ziren. Baina lehiakorragoak izateko eta inbertsio handiagoak egin ahal izateko elkartzea erabaki dute. Jatorri izena sortu zenetik, sektorea profesionalizatzeko hainbat urrats eman dira. Orain, produktua sustatzeak du lehentasuna. Duela zenbait urte, hainbat inbertsio egin genituen ekoizpenak hobetzeko, lursailak beste modu batez planteatzeko, mahatsaren kalitatea areagotzeko eta abar, hori lehen fasean izan zen. Orain bigarren fasean gaude, bukatzen ia, eta gure upategiak teknologia zondo hornituta egotea da helburua, adituen laguntzaz kalitate handiko txakolinak egiteko. Eta orain, 3. urratsa eman behar dugu, produktua behar bezala sustatzea. Horretarako, saltokietan sustapen kanpainak egingo ditugu. Gure produktuen kalitatea eta berezitasuna ezagutzera emateko. Kontseilu arautzaileak sustatzen lan horietan dihardu, eta produktua kontsumitzaileenganak gerturatzeko, bai ekoizleek, bai bitartekariek, bai ostalaritzakoek egiten duten lana aintzat hartzen du. El sector hostelero realiza para acercar este producto al consumidor. Mahats biltzaileak erritmo berean aritzen dira lanean, eta mahastiko lerro bakoitzean kaxak pilatuz doaz. Atoiak beste joan etorri bat egin behar du mahatsa Orozkora eramateko. Beraz, mahats mordoz beteta, atoia berriro bidean jarri da. Bien bitartean lantaldeak lursailez aldatu eta mahats mordoak banan-banan mozten jarraitzen du. Alfredo Egia, upategi berriaren jabeetako bat da. Lursail bakoitza zertarako erabiliko duten oso garbi dauka. Eta mahasti hauek, Balmasedakoek, Bizkai barneren 3 marka komertzialetako bat egiteko balioko dute. Mahasti hau osorik dago hegoaldera begira, nahiko malda piko batean dago. Hemen, Hondarribia zerratia eta Hondarribia zuria ekoizten ditugu, 170 eta 130 urrenez urren. Mahasti honetatik ateratzen da gure txakolina. Berariaz, lursail beretik hartu du izena, Egia emea. Bizkai barne upategi berrian ekoizten ditugun 3 txakolinetako bat da. Upategi berrian 4 bazkide daude. Lehen bakoitza bere kasa zebilen, baina orain batu egin gara upategi hau sortu eta gure mahastiak hobeto zaintzeko. Alfredoren ustez, upategi berrian landuko duten lehendabiziko uzta honek kalitate handiko txakolina egiteko aukera emango die.
Urtea ondo dator. Bero handiegia egin du, baina masti hauek badute berezitasun bat. Hau da, kontuan hartzeko estalki vegetala dute, eta horri esker erro nahiko sakonak dituzte. 11 urtetik gorako mastia da eta inoiz ez du ur faltarik izan. Une honetan oso matx mordo ederrak ditu. Upategiaren filosofiari jarraiki, guk hainbat produktu ekoitzi nahi ditugu, baina kalitatekoak denak, tipologia ezberdinekin, eta barnealdeko mastietan oinarrituta txakolin generikoago bat egin, hau da, jendeak tabernetan eskatu ohi duen txakolina egingo dugu, sinpleagoa izango da, baina ona. Eta gero beste bi txakolin, finagoak biak. Hondarribi zuria eta Arrankudiagako Riesling barietateak erabiliko ditugu. Botila gutxi aterako dira, baina oso ardo fina eta lurrintxua izango da. Egia Eneako txakolinarekin alderatuta oso bestelakoa. Izan ere, Hondarribi zuri zerratian oinarrituta dago, besora landuta egoteaz gain. Hor beste ezaugarri batzuk bilatzen ditugu, estruktura, leuntasuna eta umotze maila hobea. Lantaldeak ondo merezitako etenaldi bat egin du indar berritzeko. Guk, mahastiko lanak dagoeneko ikusi ditugunez, upategira bidean jarri gara. Instalazioak oso funtzionalak dira eta punta-puntako teknologia horniturik daude. Guillermo Iturriondo Beitia upategiko kidea eta arduraduna da. Lekua garbitu, tangak kontrolatu eta biharko txakolina izango dena dastatzea arduratzen da. Aurtengo txakolinak badirudi dekola bere tipizidade, betiko tipizidadea, bere arrastasun puntua, aroma frankoak, fruta aromak, eta egondan matxagatik, gradoa eta sanidade aldetik espero dugu txakoli oso naukitea aurten be. Lau mahastizainen arteko batasunari esker, 3 marka ezberdin ekoitzi eta prozesu osoaren jarraipena zorrotz egiteko aukera izango dute. Bizkaibarne upategian gaude, da bodega Barribet, aurten estreno dugune, eta horretarako batu gara 3 esplotazio, bat Balmasedakoa, beste bat Arrankudiagakoa eta beste bat Orozkokoa. 3 artean upategi bat egiteko eta aprobetxatzeko 3 artean sortzen diren sinergiak. 3 txakoli dekoguz, Otxanduri, Egia Enea eta Mendiolaban. Bakoitzak deko bere nortasun berezia, bi dira pago ezberdinetakoak, Egia Enea eta Otxanduri, eta Mendiolagan erabiltzen dugu ardo fresko moduan, txakolin fresko moduan rotazio gehiago moteko. Kamioiek upategira sartzen segitzen dute, eta mahatsa toberatik igarotakoan prestaketa prozesua hasten da. Antxon txapartegik lehenago aipatu digunez, produktua sustatzeak garrantzia handia du. Bizkaiko txakolinaren tratu profesionalari emandako 3. Iparkutxa saria abian da. Sariketan parte hartzen duten tabernetara abisatu gabe joaten dira epaimaikideak, nortzuk diren esan gabe. Eta alderdi asko hartzen dituzte kontuan, zerbitzua, arreta, aholkuak, marka barietateak. Hau da, kalitateko produktu batek bezeroei eskaini behar dien guztia. Epaimaikideen atzetik joan gara. Epaimaia enologoz, teknikariz eta gastronomoz osatuta dago, eta gaur Pozakaleko El Viejo 8 tabernan hasi dute euren ibilbidea. Taberna horren balorazioa egin eta gero, Mugi tabernara jo eta han gauza bera egin dute. Ostalariak produktuari buruz daukan ezagutza maila eta txakolina uztartzeari buruz eman dizkien aholkuak kontuan hartu, eta produktua dastatu ondoren, euren burua aurkeztu diote ostalariari. Zorionez, urteak daramatzagu gauzak gero eta hobeto egiten. Bai lursailean, bai upategian, bai ostalaritzan. Gauzak errazako eta hobeto egingo ditugu denon artean, eta ondorioz, kontsumoak handitu eta merkatuak dinamizatzea lortuko dugu. Jatetxeetan ere berdin jokatzen dute. Gaur Guggenheim Museoko Nerua jatetxea bisitatu dute.
Plateren arabera hainbat marka eta txakolin mota dastatu dituzte eta txakolinari ematen zaion tratua baloratzeko dena hartu dute kontuan. Azkenik, Josean Alijak mahatsaren indar eta zapore guztia islatzen zuen azken buruko bat aurkeztu die. Zentzumenen bitartez, mahatsa nola interpretatu. Eman nahi dudan urratsa hori da. Horretarako azken buruko bihurtuko dut. Azken buruko fresko eta dotore bat izango da. Nolabait esan da, haua garbituko digu eta mahatsaren ezaugarri guztiak topatuko ditugu berriro. Arabisagarra eta apoperresila erabili behar dira. Azken finean, elur itxurako testura bat baino ez da. Arabisagarrari apoperresilapur bat gehitu eta osabaian urtuko da. Sentsazioa matxak eragiten duenaren antzekoa da. Jokin Gorritik, saria antolatzen duen erakundeko eta epaimaiko kideak, Bizkaiko txakolina behar bezala sustatzearen garrantzia hitz egin zigun. Duela 3 urte ekimen hau martxan jarri zenean guk bilatzen genuna zen bai ostalaritza, bai produktoren artean dagoen lotura hori, produktore eta kontsumitzaileen artean dagoen lotura, ostalaritzan zuzen euren papera goraipatu nahi genuen. Eta orduan Iparkutxa sariak martxan jarri gendu zen eta guk uste dugu gaur egun kontsumitzaileen artean txakolina badagoela, bere lekua betetzen duela, eta gaur egun edozein jatetxe edo edozein tabernara joaten zarenean txakolina eskatzen duzu lehen mailako produktu bat bezala. Upategietan txakolina prestatzeari ekin diote, eta hilabete gutxi barru, Bizkaiko txakolinaz gozatzeko aukera ederra izango dugu.